Eneko Malasetxebarriarekin gaude, ezagutzeko gogoa daukagulako eta ia kontatzen digun zertan dabilen. Eta aizu Eneko, zure hautsa ezagun egiten zaigu. Nondik noa? Ez dakit nik igual irratian entzun da, asteazkenetan hitz egiten dute mezularian saioan, Euskadi Irratian, akaso horregatik edo. Ez dakit, irratian ez da fisika izaten nola gai izarretakoa, modakin edo politikakin edo konparatuta, ez da? Ez. Bueno, posten naiz asko, lako mezularien partetik erabakizutelako saio bat egitea zientzian divulgaziorako, ero bentsat, jakitera emateko gazteak, ero Euskal Herrian, arlo horretan zertan abiltzan, ero. Eta zer da zailagoa zuretzako, fisikaz edo zientziaz hitzeitia edo ekonomiaz eta politikaz, adibidez? Ze bada utopiko hori oso zaila dela jende guztiantzako zientzia? Hombre, ia kalean ohitu gaudela horlako gai buruz hitz egiten, ezta? Eta ni ere fisikaz ari naizenean beti ingelesez izaten da, ero gai teknikoak irakurtzen eta beti falta izaten da gaitasun hori ondo komunikatzeko. Baina, batzutan saiatu beharra behoten da. Eta gero laborategi barruan egiten duzu lana, edo? Ez, nik hurbiletik jarraitzen du, laborategietan egiten dana eta baina justo nire arloan ere ez dago laborategirik Euskal Herrian horretan gabilenik. Orduan nik azkenean bulego baten egiten dudan eta teoria esaten dana, papel aurrean edo ordenadore aurrean. Zein orduan zuen erronka? Arlo fisika oso zabala da eta arlo pilo bat daude. Ni bereziki ari naiz atomo hotzak aztertzen. Orduan atomoak ia 0 kelvinera hurbilduta osten direnean, euren arteko elkarrekintzak eta aztertzen ditut. Eta printzipioz oso gauza simplea da, oso sistema simpleak dira, ez dira gela temperaturan sortzen diren sistema komplexu modukoak, baina gauza da, oraindik ere ez direla gauza pilo bat ulertzen sistema simple horietan ere. Orduan azkenean egiten duguna da, gauzak aldik eta gehien simplifikatu, ulertzeko behar den moduan zer gertatzen den eta hori estrapolatu ahal izateko berriro eguneroko bizitzan ematen diren sistemetara. Zenbat aldiz galdetu dizut eta horrez zertako balio? Askotan. Eta egia esan, ez du aplikazio zuzenik orain badago hurbil supereroaletasunetik, superkonektibidad esaten dena. Eta hori oso aplikazio potente izango litzateke. Zuri zertara irisia gustatuko litzaizuke, badaukazu muga bat? Ni egia esan, hori, pozik nago egiten dudanaz eta baduk tesi zuzendari bat, jarraibideak jamen dizkina orain arte eta nire buruare beteta ikusi dut, ahal izan duen inean, nire apurtxo hori ematen honetan. Zer lor daitekeen hemendik, ez dakit. Zer emateko gai izango nahi zen ni, hori segurazki oso gutxi izango da, baina ni neu behintzat pozik sentitzen orain arte egin dudanekin. Lantokitik kanpo zu ikustiarez da oso zaila izaten, ez? Normala, ez dakit. Denbora guztian guk ere baditu ostirala, baditu asteburuak eta denbora librea ere aprobetxatu behar da, gero aste barruan aldan hoberen emateko gana ez. Oso ondo, eskerrik asko segi disfrutatzen aste barruan eta asteburutan eta horren arte. Eskerrik asko zuei.